Kaixo, 15 egun betetza daz konfinamendu egoeran sartu ginenetik eta erraniko dolean laguntzak eta neurriak prestatzen ari da konfinamendu honen ondorioz kalteak jasan dituzten herritarrei, komertzianteei zein ekoizle txikiei laguntzeko. Espainiako gobernuak zein Eusko Jaurlaritzak diru laguntza desberdinak iragarri dituzte, baina oraindik ez dituzte zehaztu zer eta nolakoak izango diren laguntza hauek. Erraniko udaran arduraz lan egin nahi dugu, eta diru laguntza horiek zehazten diren momentuan ze hutsune dauden aztertuko dugu eta horiek konpensatzen saiatuko da. Modu koordinatuan antolatu nahi ditugu diru laguntza publiko guztiak, benetan beharrak dituztenek jasoko dituztela bermatzeko. Krisi honek denoi eragin digu modu batean edo bestean, batzuei osasunean, fisiko zein psikologikoan, badira bakardadea edo isolamendua jasaten ari direnak. Baina badira familiak hau guztiaz gain egoera ekonomiko larria bizitzen ari direnak. Familia batzuk benetan egoera zaila bizi behar izaten ari dira momentu honetan. Diru iturriak jaitsi diren momentuan beraien egoera ekonomikoaren larritasuna handitu egin da. Udarak arreta berezia jarriko du familia hauengan. Konfinamenduaren ondorioz, familiek zailtasunak dituztenean oinarrizkoak diren beharrak kubritzeko zerbitzu sozialen bidez lagunduko zaie. Ez da inor geldituko elikagairik edo botikari jaso gabe. Berdin, etxe bizitzaren alokairua zein hipoteka ordaintzeko zailtasunak dituzten familiei ere lagunduko zaie. Beraz, larrialdi egoera honetan dauden familiei dei egiten diegu zerbitzu sozialekin kontaktuan jar daitezen. Udalak baliabideak handitu egin ditu, denen oinarrizko beharrak asetuko ditu modu honetan. Bestalde, udalak kobratzen dituen tasa eta zerbait dagokionean hauen kobraketak atzeratu egingo ditugula esan nahi dut. Eta egoera ekonomiko zailenean dauden familiei obariak emango zaizkiela hauek ordaindu ahal izateko. Krisialdi honetan, merkataritza eta ostalaritza ere asko ari da sufritzen eta Hernaniko udaletik neurriak prestatzen ari da herriko merkatari zein ostalariei lagundu ahal izateko. Bereziki krisialdi honetan itxik behar izan dutenentzat. Udal zergetan obariak eta laguntza bereziak prestatzen ari gea eta udalak horretarako diru poltsa du gordeta. Azken finean, denen artean lortu behar duena da aurretik irikita zauden negozioak itxi beharrez izatea eta horrara egin ahal izatea. Krisialdi hau zaila izaten nahi da eta garai hauetan importantea izaten da gure burua eta gure ingurukoena zaintzea. Beraz, zaindu gaitezen.